Espainiako Auzitegi Nazionalean 3. epaiketa eguna dute 13-13 sumarioan. Atzo auzipetuek hartu zuten hitza, gaur goizan berriz Guardia Zibilek ekin die deklaratzari. Arratsalde-on guztioi, jada 8 auzipetuek adierazpenak egin dituzte. Etako edota albokako kide izatea ukatu dute eta gaineratu erabakigarria izan zela presoen arteko eztabaida bideratzea. Hona hemen, Arantza Zulueta, Jonen Parantza, Naia Zuriarrain, Saio Agirre, Nerea Redondo, Julen Zelarain eta Iker Sarriegiren testigantzak. 3 Guardia Zibilek deklaratu dute gaur 13-13 auziko 3. saioan akusazioaren lekuko gisa. Atzoko saioan akusatuek hitza hartu zuten eta leporatzen dizkieten delituak ukatu zituzten. Era berean aurretiazko gaiak eztabaidatu zituzten eta abokatuek konponbide prozesuan eginiko lana baliotsi zuten akusatuek besteak beste. Arantza Zuluetari eta Jonen Parantzari albokako koordinazio taldeko eta finean etako kide izatea leporatzen diete, biek ukatu dutena. Eta bide batez fiskaltzak jomugan dituela salatu zuten. Biak izan zirelako 11-13 auzian akordioa eginda kartzelara joan ziren bakarrak. Beste 45ek espetxea saihestearen truke eta 13-13 auzian berriz auzipetu dituzte. Volvemos a intentar, señorías, aquí un encaje, una vez exageradamente forzado para poder identificarme a mí con un alias que no soy, señorías, no soy. Horrez gain, Enparantza azaldu zuen Bilbon gertatu zen bezala Hernaniko abokatuen bulegoaren miaketa erabateko kaosa izan zela. Entraron violentamente la Guardia Civil en nuestro despacho con los perros por delante y fue un caos total aquello. Gainera Iker Sarriegik auzitan jarri zuen bere bulegoa miatzean agertutako USB baten jatorria eta horren edukia. Tarea judicial, ni decano ni nadie, y luego también denuncié todo eso, porque se mete 15 minutos el negro y sale con... Y he sacado esto de la mesa y esto de la silla. Edonola ere, Naia Zuriarrainen eta Saioa Agirren testigaintzen gordintasunak bereganatu zuten arreta, atxiloaldian jasandako torturak eta indarkeria sexuala azaldu baitzituzten. Estaba desnuda, mientras hacían las sentadillas, ellos me pellizcaban los pezones. Me tocaron la vagina 2 veces. Y todo el rato ahí pues me preguntaban, ¿vas a hablar? ¿Vas a hablar? ¿Vas a hablar? Y ya en ese momento que estaba en el suelo, pues dije, sí, o sea, voy a hablar. Y desde ese momento, o sea, fue aprenderme de memoria todo lo que me preguntaban. Julen Zelarain aldiz prest agertu zen fiskalaren galderei erantzuteko. Poliziak iazki ez izenarekin lotzen du Zelarain, baina hark eta Larrarte abokatuak azaleratu nahi izan zuten ezinezkoa zela Zelarain iazki izatea. ¿Ve usted por quién está firmado? Por Iazki. ¿Esto lo ha firmado usted? No. ¿Dónde estaba usted en el año 2003? Yo me encontraba en la prisión de Soto Real. Nerea Redondo izan zen hitza hartzen azkena. Prest agertu zen fiskalak eta herri akusazioek egindako galderei erantzuteko. Eta Redondok azaldu zuen bere lan profesionalean aurreztutako dirua zela Joan Mari Jauregiri emandakoa. Viendo de dónde era el dinero, ¿no? Y cómo eran mis ahorros, lo que íbamos a hacer era pedir una cita con el juez para poder documentar todo eso que yo os estoy explicando. Gauzak horrela atzoko saioan defentsak behin eta berriz nabarmendu zuen prozesua katzez beteta dagoela eta bertan bera usteko arrazoi ugari badagola. Martxelo Díaz kazetaria Madrilen da auzia jarraitzen atzo gakoak saioan izan zen eta adierazi zuen dirudienez horrelako testigantzak normalizatu egin direla. Badirudi beti ere, horrelakoak ez dira zoritxarrez ez da horrelako deklarazioak entzuten ditugun lehenengo aldia,
eta nik esango nuke handi batean, zoritxarrez sistemak ere bereganatu dituela, eta horren aurrean ez dela inolako erreakziorik sortu. Egia esan behar da ere, ni uste epaiketa hau Euskal Herritikan, nahiko zuzen jarretzen ari gara, edo zuek, edo naizen, edo berriak, edo Euskadi Irratiak ere, kazetariak ditu bertan, baina Estatu Espainolako komunikabideak aurra adibidez ez dira agertu ere Auzitegi Nazionalaren egoitzan. Beraz, badirudi, ez daukatela interes askorik gaur akusatuek esan behar zutenaren inguruan, eta ni uste horrek ere, mugatzen dula asko, hori, eskandalu bat izan beharko litzatekeena. Ez azkenean, zoritxarrez, gai honetaz aritzen garen komunikabideak hitz egiten dugu, baina ez dugu zirkulu horretatik ateratzeko ahalmenik. Bien bitartean, espetxe zuzendaritzak 4 euskal herriratze eta 3. gradu baten berri eman du. Mikel Arrieta Llopis da 3. gradua eskuratu duena. Martuteneko espetxean dago une honetan. Espetxe zuzendaritzaren idazkaritza nagusiak espreski aipatzen duenez jada beteta ditu zigorraren 3 laurdenak eta ondorioz baldintzapean aske egon beharko luke, beste 51 presok bezalaxe. Foro Sozial Iraunkorraren behatokiak aurkeztu duen txostenean jasotzen denaren arabera, Arrietarekin 12 izango dira 3. graduan diren euskal presoak, horietatik 8 espetxaldi arinduan. Leku aldatzei dagokienez, Aitor Herrera Bieites Kantabriako Duesotik atera eta Basaurira ekarriko dute. Aitor Mardones Esteban Logroñotik Zabaiara mugituko dute, Josune Oña Izpizua Logroñotik Zabaiarere eta Aitzol Maurtua Eguren Palentziako Dueñasetik Basaurira, 2. gradua jasota. Bestetik, euskal preso eta iheslarien aldeko 8. itsasmartxa egingo da Plentzian hilaren 31an. Jada 8 urtez jarraian egin den ekimena da eta magazinean izan dugu Garikoitz Urizar antolatzailea. Itsasmartxa sortu zen jende multzo batengatik, holan esan sortu inongo kolektibo batetik. Bere momentuan ez urtero etxeratek ondartzetako ekimena antolatzen zuen egunean, haiek lagundu nahian, itsasadarrean egiten duten ibilbidean zehar, pentsatu genuen itsasadarretik uretatik joaterena, zer ikusgarria izango zela, eta gehien bat haiek laguntzeko, konpainia egiteko ibilbide luze horretan, eta urteak zehar gauza ondituz joan da, eta onartu heldu gara. Jarraian itsasmartxaren azken urtetako irudien bilduma ikusiko dugu. Zuentzatira, besti honen lerroak, kantu honen leloa. Zuentzatere, gure begirunea, sakada beroena.
Eta Nafarroan azken orduan auzitegiak 2 urteko kartzelaldia eta 5 urteko inhabilitazioa ezarri dizkio Hego Esibarko alkateoi eta Gero Abaiko zinegotzi Alfonso Etxeberria Goñiri, sekretuak agerrarazi eta zabaltzeagatik. Zehazki epaileak frogatuta jo du alkateoiak informatikari baten laguntzarekin berreskuratu egin zuela UPNeko zinegotzioi Carolina Potauk udalaren ordenagailu batetik ezabatutako informazio pribatua. COVID-19 gaitzari helduko diogu orain, iragan azarotik ez dira horrenbeste positibo berri atzeman Hego Euskal Herrian. Hain zuzen, 1521 kutsatu detektatu dituzte azken egunean, lurraldeka aztertu Araban 94 atzeman dira, Bizkaian 462, Gipuzkoan 398 eta Nafarroan 532. Testuinguru honetan gaur egin du bilera labi teknikoak COVID-19aren datuen joera aztertu eta Euskal Autonomia Erkidegoan indarrean dauden neurriak aldatu behar diren ikusteko. Eta beraien ustez eta egoera aztertuta bestelako neurririk hartu beharrik izango balitz, lehendakariak ateak zabalik utzi zituen, erabaki berririk hartu behar bazan hartzeko. Gaur-gaurko zil honen 22 dago deitua, baina Jaurlaritzak ez du baztertzen aurreratzea kutsatzen gorakada dela eta jarraian Gotzone Sagardui Osasun Sailburua egungo egoera epidemiologikoaz. 14 eguneko intzidentzia metatua, 7 egun lehenago baino 80% baino handiagoa da. Handitzen jarraitzen du. Azken 7 egunetan nolabaiteko murrizketa egonda erreprodukzio indiziari edo kasu bakoitzeko batez besteko kutsatze kopuruari dagokionez. Presioa murriztu eginda ziuetan, baina gertakari larriek gazteei ere eragiten diete. Eta Nafarroan azaroaren 1 geroztik izan diren positibo gehien atzeman ditu osasunbideak 532 orotara, eta ospitaleratuen artean 40 urte zazpikoak dira gehienak. Une honetan, uztaila hasieran piztutako agerraldiaren eraginez, 30.000 lagun baino gehiago daude etxeraturik positibo izan zen gertuko kontaktua izateagatik. Josu Ganuzaren eskutik xehetasun gehiago. Bi positibo eta positibotasuna 16,5 eta datu bereziki kezkagarria da, izan ere, azken astetan izan den bataz bestekorik altuena da, 15 eta 16aren artekoa. Honetaz gain, zuk aipatu duzun bezala, gaur Lesakan baetze masiboa hasiko da, eta Lesaka eta inguruan eginiko azken probetatik 70 positiboak izan dira, eta 130 aldiz Iruñean eta Iruñerrian eginiko proben artean. Honetaz gain, 10 kutsatutik 7, 30 urte baino gutxiago dituzte, eta zuk aipatu bezala ere, ziu eta ospitaletan daudenen artean gehienak 40 urte zazpikoak dira. Honekin guztiarekin egoera kezkagarria ikusiako dugu zertan aplikatzen diren baetze masibo horiek. Gaur ere gobernuak une honetan prentsaurrekoa ematen ari da, eta ikusiako dugu ze neurri hartzen dituen, eta alde baikorra da, badagoeneko atzokoan 4.200 lagunek baino gehiago bigarren dosia hartu zutela, berazki immunizatze prozesua osatu zuten, eta muga dirudien 70% horretara lortzeko, bi txertoak jarrita dituzten herritarren 70% horretara iristeko, hurbilago dagoela Nafarroa, atzoko datuekin 48 baitira horiek. Ildo horretan datorren astean baimenduko dituzte norberak koronavirusaren diagnostikoa egiteko testak. Horiek botiketan egongo dira salgai eta ez da beharrezkoa izango medikuak preskribatzea. Hala, pandemiaren azken asteetako joera txarra ikusita positiboak izan daitezkeenak eta sintomarik ez dutenak atzematea dute helburu. Eta gaitzaren aurkako txertoi dagokienez, Ameriketako Estatu Batuetako elikagai eta medikamentuen administrazioak azaldu duenez, Janssen txertoak harremana izan dezake Guillain-Barre sindromearekin, zeinetan sistema immuneak nerbioei eragiten dien. Hala ere, serum hau jasotzaren unurak arriskua baino handiagoak direla azpimarratu du.
Eta ekonomia arloan auzitegi nagusiak baliogabetu egin zituen erea dela eta egindako 129 kaleratzeak, baina aldez aurretik antzeko sententzia baten aurrean ITPren filiala den PCBek egin zuen modu berean orain arte zor zizkien soldatak ordainduko dizkie 129 kaleratuei, baina ez ditu berriz ere lanera itzuliko. Joan den asteko ostiralean eman zuen sententziaren berri auzitegi nagusiak eta atzo ziren lehen bilera egitekoak zuzendaritza eta langile batzordea. Sindikatuek aldez aurretik esana zuten 129ak ez bazituzten berriz euren lanpostetara itzultzen greba mugagabearekin jarraituko zutela. Otsailean ekin zioten grebari eta dagoeneko 150 egun baino gehiago daramatzate. Enpresak auzitegi nagusiaren erabakiari helegita aurkeztuko dio gorenean eta honen erabakiaren berri izan arte ez ditu langileak berriz kontratatuko. ELA eta LAB sindikatuek gogor gaitzetsi dute enpresaren jarrera. Ixon Erretes Tubacexeko langileak berria nola jaso duten azaldu digu. Espero genezaken gauza bada, azkenean ezagutzen dugu zelan jokatzen duen zuzendaritza hau, badakigu zein dituen bide lagun, adibidez Eusko Jaurlaritza, Urkullu, Confebask, CEBEK, bakigu zeintzu dituen lagun, orduan ez gaitu harritzen hartutako erabakiak, eta orain gurearekin jarraitu beharko dugu, eta zigenuen bidearekin jarraitu. Testuinguru honetan Tubos Reunidos enpresa diru publikoarekin erreskatatuko dutela jakinda. Sepi talde publikoak Tubos Reunidos enpresa arabarraren erreskatea onartu du 112,8 milioi euro jarriko ditu kreditu parte hartzaileetan. Odiak ekoizten dituen konpainiak COVID-19 kalte egindako enpresa estrategikoak laguntzeko funtsera jo du Espainiako gobernuak sortutakora. Taldeak azkenengo 5 urteetan zenbaki gorritan amaitu du eta horrekin batera aspalditik pilatutako 350 milioi euroko zorrari buelta ezin emanda dabil. 1.200 langile ditu guztira, gehienak Euskal Herriko lantegietan Amurrion eta Trapagaranen. Euskal Herriko enpresa handienen artean bera da egoera okerrenean daudenetako bat. Gaiz aldatuz, 30 pertsona inguru batu ziren atzoko egunean Begoñako Andramari Basilikaren aurrean. Carlos Agirianoren etxegabetzaren inguruan ostegunean egitekoa den bista bertan behera uzteko asmoz. Esklerosi anizkoitza du Carlos Agirianok Bilboko Begoña auzoko 71 urteko bizilaguna apizpekuaren jabetzako pizu batean bizi izan da bizitza osoan. Baina orain gotzaindegiak etxegabetu nahi du. Hilabetez izan dira negoziazio saiakerak, baina kale egin dute guztiek. Entonces, quedé con la abogada que vamos a tener una reunión después de Navidades para concretar ya una salida y, sin embargo, lo que me encontré es al año siguiente una demanda de desahucio. Entre tanto, a finales de este año o principios de lo que ha hecho el obispado ha sido un negocio inmobiliario que ha sido vender todos los pisos desocupados al gobierno vasco. Izan ere, gaixotasuna eta pandemia direla medio ezin du lanik egin, eta bere egoera ekonomikoak ez dio beste pisu bat alokatzen uzten. Edonola ere, ostegun honetan izango da etxegabetzeko auzia epaitegietan. Gauzak horrela, astearte honetan Bilboko Begoña auzoko bizilagunak eta maizterrak sindikatuko kideak Basilikara gerturatu ziren, apezpikuarekin hitz egiteko asmoz eta bide batez elkarretaratzea egin zuten. Bestalde, Agirianok azaldu zuen ez duela esperantza askorik legalki ezer gutxi aurkeztu dezakeelako. Eta atzokoan 656. urtez jarraian 3 behien tributua ospatu zen Erronkari eta Baretetze arteko mugarrian. Jarraian xehetasun gehiago Josu Ganuzaren eskutik. Udazken giroan ospatu zen 3 behien tributua Erronkari eta Baretetzeren mugarrien gainean. 656. urtez jarraian Europako itunik zaharrena hitzartu zuten mugaren bi aldetako auzapezek eta alkateek. San Martingo harriak 3 behien zerga jaso zuen berriro. Baretetzek Erronkariko Aranari zehazki, Izabari, Ustarrotze, Urzainki eta Garderi egindako ordainketa irudikatzen duen ekitaldia da,
eta 1375ean hasi zen tradizioa, bi haranen artean bakea aurrerantzean Paxabant bermatzeko. Mugaz gaindiko unaiek Nafarroakoei Astaje, Iaje eta Hortz bereko hirubeirekin ordaintzen diete Erronkariko larre eta uren erabileraren truke. Aurten guztaiaren 13an, 6 gradutara eta Ernazko lepoan, Lainopean, 100 gora lagunek esiek babesten zuten mugarriaren inguruan zirkulu bat osatu zuten. Orduan, Izaba, Ustarrotze, Urzainki eta Gardeko alkateek, eta Arete, Lane eta Aramitxeko auzapezek sinatu zuten urtero legez itunik zaharrena. Errepidearen bestaldean, eskorta batean, sartutako 20 bat behi zeuden aukeraketaren zain. Unaiek aztertu ondoren, horietako 3 hartu zituzten baldintzak betetzeagatik, horrela zeremonia bukatutzat eman zuten. Nazioartera begira, hildako kopurua gora egiten ari da Hego Afrikan. Dagoeneko 72 dira Zuma presidente ohiaren atxiloketaren harira hasitako protestetan hildakoak. Gobernuak 2500 militar atera ditu kaleetara. Dagoeneko gutxienez 72 pertsona hil dira Hego Afrikan Zuma presidentearen espetxeratzearen aurkako protesta eta istiluetan. Kaleetara militarrak atera ditu gobernuak eta iturri ofizialen arabera 2500 soldadu ari dira zaintza lanetan. Cyril Ramaphosa, Hego Afrikako presidenteak adierazi du ez dagoela azken egunotako suntsiketak justifikatzeko inolako arrazoi politikorik. Hildako gehienak Gauteng probintziakoak dira. Bertako ministro nagusiaren arabera, gutxienez 45 pertsona hil dira dagoeneko bertan, horietatik 10 merkatalgune batean izandako estanpida batean. Sigle Zikalala probintzian berriz 27 pertsona hil direla jakinarazi du bertako ministro nagusiak. Kasu honetan ere hildakoen artean estanpidetan hildakoak ere badaudela gaineratu du. Polizia iturrien arabera, Hego Afrika osoan dagoeneko 1234 pertsona atxilotu dituzte, istiluekin lotura dutelakoan. Uztailaren 8an espetxeratu zuten Jacob Zuma presidente ohia, ustelkeria ikertzen ari zen batzorde baten aurrean deklaratzeari uko egiteagatik eta batzordearen aurrera joan ere etzelako egin. 2009 eta 2018 urteen artean izan da Hego Afrikako presidentea Zuma. Hasiera batean protestak bere espetxeratzeagatik hasi ziren arren manifestazioak arpilatze bihurtu dira azken egunotan. Errentaren desberdintasuna neurtzen duen Gini koefizientearen arabera, munduan desberdintasun ekonomikorik handienak dituen lurraldea da Hego Afrika. Gutxien dutenak dira gainera COVID-19 eraginak gehien pairatzen ari direnak. Eta urriaren 7tik maiatzaren 26 garatuko da Nafarroako Orkestra Sinfonikoaren 2021-2022 denboraldia. Azaldu dutenez, emakumezkoen lanari arreta berezia jarriko diote 12 ziklo kontzertu osatuko duten denboraldi honetan. 12 ziklo osatuko dute Nafarroako Orkestraren 2021-2022 denboraldia. Arreta berezia jarrita emakumezkoen lanetan. Urriaren 7tik maiatzaren 26 bitartean garatuko da eskaintza Iruñeko Baluarten. Eta besteak beste, Teresa Katalanen obra bat estreinatuko du orkestrak denboraldian zehar. Horrekin batera, emakumezko bakarlari eta zuzendari anitz izango ditu protagonista denboraldi honek. Isabel Villanueva, Pilar Constancio, Rosa Torres Pardo, Cristina Montes Mateo, Clara Yumikan eta Maria José Rielo bakarlariak arituko dira programazioan zehar. Eta baita Alondra de la Parra Bera, Ana Rakitina eta Lina González Granados musika zuzendariak esaterako. Programazioak 2 urteurren jasoko ditu. Batetik, Emilio Arrieta musikagilearen jaiotzaren 200. urteurrena. Eta hori oroitzeko bere azken obra eszenikoa den San Franco de Sena zarzuela berreskuratuko du orkestrak. Bestetik,
Denboraldiari hasiera emanez, aurtengo kulturaren Biana Printzea saria jaso berri duen Teresa Katalan iruindar musikagilearen 70. urte muga da. Berak konposatutako El Canto de Atenea obraren erabateko estreinaldiarekin ospatuko dena. Alondra de la Parra mexikar maisuak zuzenduko du kontzertu hori gainera. Iruñeko saioekin batera, Tuteran eta Faian ere emango ditu zikloak orkestrak denboraldian zehar. Kulturarekin jarraituz partekatu izango da 2021ko Getxo Foto jaialdiaren leloa eta gaia. Jon Uriarte izango da aurten ere zuzendari artistikoa eta Getxoko kaleak hausnartzeko irudiz beteko ditu jaialdiak irailaren 2tik 26ra. Beste urte batez, argazkigintzak hartuko du Getxo Foto jaialdiaren 15. edizioa dela eta. Irailaren 2tik 26ra bitartean ospatuko da eta aurkezpenean jakinarazi dutenez, partekatu izango da aurtengo leloa eta gaia. Elkar banatzearen ideiak egungo gizartean dituen adiera berrietan jarri nahi izan du arreta jaialdiak. Jon Uriarte Londongo The Photographers Galleryko komisario digitala izango da aurten ere jaialdiaren zuzendari artistikoa. Aurkezpenean Amaia Agirre Getxoko alkateak hartu du hitza. 15 urtetan antolatzeagatik zoriondu ondoren, nabarmendu du jaialdiaren izaera abangoardista eta berritzailea, bere nazioarteko proiekzioa eta bere hurbiltasuna. Eragin hori geure mugez kanpo dijoala, ekitaldi hau, ekitaldi nazioarteko ekitaldi bat dugu, internazionala dugu, baina beste alde batetik ere gertutasuna eta hurbiltasuna lantzen du. Jokin Aspuru jaialdiko zuzendariak azaldu du bestetik, jaialdiko ohiko espazioez gain, orain arte zabaldu ez den auzo eta guneetara egingo duela salto aurten Getxo Fotok. Aurten alegin berezi bat egingo dugu Getxo Foto herriko beste auzoetara zabaltzen, ezta. Zentzu horretan, Erromoko kulturetzeak, erreka izenez ezaguna, jaialdiaren programazio zati garrantzitsu bat hartuko du bere baitan, bertan aurtengo erakusketarik segurazko ikusgarriena bertan egongo da, eta bestetik bai lantegiak eta bai topaketak bertan ospatuko ditu. Aurtengo eskaintzak biltzen dituen izenen artean nazioarteko argazkilari ugari dago goi bezala. Besteak beste, Etino Saibone, Eleonora Agostini edota Maria Kaneberen lanak jarriko ditu ikusgai jaialdiak edizio honetan. Argazki erakusketekin batera aldiz, sareko eskaintza eta zenbait ekintza programatuko ditu jaialdiak. Eta horien berri bildu du getxofoto.com web atarian. Era berean iaz ospatu ezin izan zen jaialdia berreskuratu du aurten Gasteizko jazaldiak. Gaurtik hasita igandera bitartean egingo da eta espazio berri batera zabalduko da, Iradier Arenara. Bertan izango da Itamar Borotxov trompeta jotzailea besteak beste. Gauzak horrela Borotxov musikariaren Take Me to the Bridge abestearen bideokliparekin emango diogu amaiera gaurko albistegiari. Besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdia gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro amaika.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte. Take me to the bridge. Gigandean ezin dut, imagigatzen? Zatoz Euskaltelera osoa Infinityrekin. Gigarik gabe etzarela geratuko jakitearen lasaitasuna. 2 mugikor linea giga mugagabeekin. 500 megako internet